Bueno, aspaldian entzun nion katalan bati esate zuela, bakoitzak eukiko duela bere historia, baina parean daukaguna berdina dela. Elementu berdina dela nolabait ere gure herriari erabakitzen ukatzen diona. Eta orduan elementu berdina den neurri horretan ezinbestekoa da pues, biok batera aurre egitea. Naiz eta gero bakoitzak bere ritmoa eramango duen edo ez. Iruditzen zait ezinbestekoa dela batera egitea bidearen zati bat behintzat. Katalan gisa eta euskal herritar gisa ba, partekatzen ditut aldarrikapenak eta niretzat da ba, pentsatzea uztailak bian, ez, lotuko degula Mediterraniotik Atlantikora, ez, ba hori ez, argiz lerro batekin, ba ziraragarria da. Egun hauetan ba irudikatzen nun ba Agirre eta konpaintxe, bere garaian fasismotik iesa ba milaka eta milaka herrikide bezalakoak ba gurutzatu zuten, ez, Pirineoak, eta orain ba izango da ba lotura, ez? Ba beti izan da gure lotura. Eta argiztatzea, ez, argia eman, ba, zakit oso simbolikoa, ez, eta proiektu simbologiaz kargatutakoa. Orduan itzaletara joaten ziren eta orain argi ematera goaz. Hoi da. Nik ikusten detena da Pirineoak horrela lotzea, bi herri. Eta bi herriak nolabait ere da agian batera egiten den lehenengo ekintza insumisoa. Eta uste dut hori dala pixka bat bidea. Ba, desobedientzia, baina imaginazioa landuta eta imaginazioaren bidetik desobedientzia ere puntu bat baduela. Eta iruditzen zait, ba, oso polita, uste dut gainera parean zer daukagun ikusita insumisiori gabe ezingo degula gehiegi aurrera egin. Eta bi herriak beharrezkoak dirala batera egitea bide hori. Nik uste dut hori aktivismo eta ez zorkuntza artistiko lotura ere ba polite, ez. Esken zorkuntzak daukan aldea hori da. Askotan aktivismoa lotzen dugu austurarekin eta ez dugu lotzen sortzen ditugun gauza ederrekin. Eta agian horrek eragiten du gehiago. De repente hasi gara ikusten zenbait tokietan bakarren bat mutur beltz jarri dela, justo zergatik, eta argiztatu behar ditugulako mendi batzuk. Ekintza ikusgarri bat egin behar dugulako. Eta ordan, bueno, oihartzuna izango du. Ez da egunero 800 kilometro argiztatzen. Eta ez da egunero, ba ez dakit, mendiz ikusi daiteken mendilerro bat horrela argiz ikusten. Suposatzen dut, ba, itxiko dela toki guztietara. Ez, denborarekin, ze batzutan, ez, egiten duzu gauz bat eta gero ikusten duzu fruituak. Askotan hori izaten da, ez. Aldaketa txiki bat egiten duzu eta ez dakizu aldaketa horrek azkenean nora eramango gaitun, baina ez badezu egiten, desde luego badakizu nun gelditzen zera. Ez duzuela lortzen inungo oihartzuna, ez da, zer.